gure hausnarketare bada, gure batzutan agian, gure intentzio gonenakin badare bezero bat motz sentiarazteko arriskun erori gaitezkela, ez? Azkenen informazioa eukitze deu, informazioa helarazi nahi dio bezeroai, baina agian bezeroak ez digu ulertzen. Orduan, lehendabiziko aldarrikapena da, goazen, bildu gaitezen onartu dezagun, mundu guztiak ez dakiela ardoaren inguruan, ez dakizkiela hitz eta atributo tekniko hoien izenak ez dakizkiela, eta saia gaitezen gure artean, biok ulertuko garen modu batean, ardoa kontsumitzen eta hitz egiten. Ez, orduan horrelako taninoak eta sentsazioetaz hitzetia guk gehiago ematea dugu, azkenen esate, nolako ardoa gustatzen zaizu, hau da, guk nola saltze deun ardoa. Beti galdetze dugu. Ea gomendiorik nahi ote duen bezeroak, eta hortik aurrea, txuria, beltza, ea preferentzik baote duen. Azkenen gutzako informazioi oso aberasgarrian ez da txoakiri bat irudien ez, bazuk gomendatu ziur, kolore bat beste baino guztu ean gozula. Eta gero, badaude, kolore horren barrun, beste 1000 zapore, gerturatu gaitzatenak, egoal gaituenak, perfil bateko ardoa, edo bestelako fruta, lehorra saiatzekea oso labur jokatzen hitz teknikokin. Da hortik aurrea, behitu, eatezunen, sagarrago araziko izu, honek freskotasuna emango izu, eta holako ezagunak dian hitzak erabiltzen saiatze gaino. Bakiu ez dala erresa, eta oso zaila dela ez zait gustatzen esatea. Baina hor dator bigarren errealitatea, zatikan, lotxagatikan. Zenik kontuatzen ez jenden horpegitan, ardoa zerbitzatu, eta guztiz ez danen behaiek gustuan gouen ardoi, baina askotan, egoera violentoago izan daiteke, ardoi edaten bukatza daño. Hortaz, ardoa maien gehatzea, eta nire mezua da, bezeroi benetan, ardo horrek ezpaizu enkajatu esaiguzu. Ez da, inungo arazoikan, gero gu ardoi beste modu batea ateatzeko, baina gure helburua da, bilatzea benetan bezer horrek gustatzen zaion ardo bat, gustuan goduna.